Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Nazioarteko prentzak esaten digu Kuban 93 preso politiko daudela. Elizardo Sánchez disidente ezagunak aurkezturiko zerrenda bat, inolako egiaztapenik gabe, ziurtzat jota. Orain egin dezagun edabide horiek egin ez dutena, berau irakurri. Ikusiko dugu, 93 pertsona hoietatik, 11 ez daudela preso. 2010ean atera ziren kartzelatik, Kuba, Espainia eta Eliza Katolikoaren arteko hitzarmen baten bitartez, eta orduan, arlo penaletik kanpoko lizentzia aplikatu zitzaien. Lasai bizi dira euren etxeetan, eta 11 horietatik, 10 herrialdetik kanpo bidaiatu izan dira, Kubako gobernuaren kontrako ekimenetan parte hartzeko, eta uarteari, zeharpenak ezartzearen aldeko lobby politikoa osatzeko. Preso politiko bitxiak. Azter dezagun, zerrendaren arabera, kartzelan egongo liratekeen 82 lagunen kasua. 7 kondenatu zituzten delitu arruntegatik baino ez, hala nola, ebazteagatik, legezkanpoko saltzeagatik, edo izunak ordaindu nahi ez izateagatik, delitu politiko bitxiak zalantzarik gabe. Beste 5 kondenatu zituzten, espiatzeagatik eta estatuko sekretuak zabaltzeagatik, munduko herrialde bakar batean ere, ez lirateke preso politikotzat joko. Beste 61 pertsona violentzia maila ezberdinetan erabiltzeagatik daude kartzelan. Haietako askok hainbat pertsona hil dituzte. Delituetako batzuk dira itsasontziak edo abioiak bahitzea, matxinatzea eta estatu batuetatik armadan infiltratzea, sabotajea, jaikialdi militarra, atentatua, mehatxuak, armak edukitzea, desordena publikoa eta kalteak. Zerikusi gutxi jakina, idatzizko edabide batzuetan irakurtzen dugun bezala. Euren jarrera edo jarduera ihardukitzailearengatik kondenaturiko aurkari baketsuen jarduerarekin. 93 pertsonen zerrendatik, 9 baino ez dira desmen egite delitua dutenak. Gehienak, epairi gabe, eta ez da haien inguruko informazio fidagarririk ematen ondorioren bat atera ahal izateko. Hau da, pasaden martxoaren 21ean, Raúl Castro presidenteak esandakoa, Kuban preso politikorik ez dagoela, gezurra dela frogatzeko, edabide handiek aurkezturiko zerrenda engainu hutsa da. Orain, berrikus ditzagun oinarrizko hainbat kontzeptu, preso politikoak eta kontzientzia presoak asurako. Ez dago definizio bakar eta argirik, hortaz, Amnistia Internazionalek erabiltzen dituenetara joko dugu. Kontzientzia presoa da, aipatu erakundearen arabera, indarkeria baliatu eta defendatu ez duen, eta motivazio politikoa duen presoa. Horregaitik, Amnistia Internazionalek egun ez du kontzientzia presorik konfirmatzen Kuban. Erakunde horrek ordea, preso politikotzat edo motivazio politikoko presotzat jotzen du, edozein preso zeinen kausak elementu politiko esanguratsu bat duen, indarkeria erabili zeinez. Definizio hori erabiliz gero, Estatu Batuetan zein Espainiako Estatuan 500 preso politiko baino gehiago egongo lirateke. Ideologia ezberdinak dituztenak, baita elkarren kontrakoak ere. Kuban ordea, 60 baino gutxiago egongo lirateke. Edabide handiek, hala ere, oso bestelako mezua helarazten dute. Haien arabera, Espainian edo Estatu Batuetan ez dago preso politikorik, baina kliskarik egin gabe Kuban badaudela diote eta gainera kontzientzia presoekin lotzen dituzte. Hau da, haien iritzi edo ekintza politikoengatik atxiloturiko pertsonekin. Stockholmeko Olof Palme zentroa izan zen nazioarteko lehen erakundeetako bat, Elizardo Sánchez disidentearen eta Kubako giza eskubideen eta adiskidetze nazionalaren batzordearen haren zerrenda baztertzea. Erakusten duen joeragaitik eta seriotasun ezagaitik. Izan ere, batzordea Estatu Batuetako gobernuak finantzatzen du, WikiLeaks 2008ko kable batean irakurri daitekenaren arabera. Hala eta guztiz ere, hori da gaur egun nazioarteko edabide handiek erabiltzen duten informazio iturri nagusia, Kubako giza eskubideen egoerari buruz hitz egiteko. Hori dela eta, ez da harritzekoa,
2011ko zerrendarekin gertatu zen bezala, izen faltzuez beteta zegoen, edabide Kubako preso politiko bihurtzea. Boliviako futbolariak, Peruko emakumezko voleibol jokalariak edo 18. mendeko Espainiako margolariak. Edo orain gertatzen den moduan, Estatu Batuetara hegazkinez bidaiatzen diren preso topatzea.